Nerearen archivo. Bildurra, bildurra daukala esatet. Baina ze da? Ez dakit, bagertze, ez agertzikoan. Ez, mote, lasai, lasai. Egindako eta ikusitako guztiak dira zuk egin dituzunak, alegia. Nik uste txarnak urten diala, eta dantza, nabesten, ja. Mundia bat. Egon pixka, egon pixka. Bueno, badakigu, zu saltxe guztitako piperra zehala, perresila, gatza, dana, dana. Egia da, ez jarretu egin, porque egia da, ikusi deun, nahiarak erakutsizkigun bideotan, baina bideo gehiago ditugu. Festatan, alegia. Mutila ustatzen gehiatzen. Irrintzi bat bota behar badu, beak botatzeu. Abesti merra da, beak itxeu. Bideo batzuk iritsi zezkigu, eta ez dian hola nahiko. Hauek artxibun topatu itxeu, bai, eh? Ikusi, ikusi, ze martxa dauka moti honek. Zu, eh? Nik festa bat ikiba noiz bait, zu gomidatu ez dakit, eta bai harrik eta garri dakat, ez luego. Bai, ba, bueno, egitxe esan, irrintzi xana ja, nahiko otxure bihurtu ez da. Norbaiten urte bete ez zidanean, edo garaipen balortzen dunean, ba, zukaldarixak, danez ahala dala artista bat, Kim, beti ba, tarta bat ikindau. Bera taldeko kidea, noski. Eta, bai, eta otxura ja, beti esatu, oste, irizar, irizar, etorri, tarta emutea. Eta ja, ban, ja ez dakizati, tarta ikotenean, bai, irrintzia botatio, eta ja, urte mordoa dia, eta danak espero irrintzia. Markel, how is the basque? Irrintzi, irrintzi. Botate hori ja, ala moduz, eta bueno, ja, ba, zuen ja, otxura. Osa, que zuen taldekide batek etaparen batean dirazten bali madu, ja, badakigu, gau hortan, irrintzi bat entzuko dela, hotelen batean. Urte betetzetan, edo garaipen batan, tarta batzutan ez, ze beti ezin da, bestela, ez? Ba, irrintzia fijo. Baina, irrintzia fijo, irrintzia fijo. Zutaterik egiten eta. Ez, gaina, zehatzen naiz, batzarri xena guenean da, eta esplikaitzen ez apurua, bueno, euskaldunak zentzuaren, nondik gatozen, gure hizkuntza, gure kultura, eta apurua da, esplike gixate, irrintzen nundi atorren, eta guztak gixate, ez? Horren artista. No, embajadore hona, una zea, Marke. Bai, embajadore, zartzeko, bai, embajadore. Bueno, orain bizko sentimental jarri behar deu, ze artxiboan aurkitu den bideo politietanetako bat erakusteagoaz. Izan ere zure herrin, zure familiak, zure lagune, kuadrillak, herriak, oinatik, omenaldi polit bat egin zizuten Maite Zaitut programan. Bai, oinara gutxi gaina. Oinara gutxi. Ikusteko presa de berriro, oso, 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 irudi politiak eta unki garriak dira. Begira. Markel, gure gauen aukera aprobetxetia bakitzo beti esaten daula, esaten dutzutela ekintzekin erakusten dala zeman maitxedan pertsonia, baina batzutan ahoz bezan biarra dago eta asko maitxe zaitxut. Eta nik esan baizu bat, nik programa ikusi nuen, ne harpila bat dinun, ne? Baina, egiz esan, errez emozionatzen izena, emozionatzen horretiekoa naiz, eta nik uste minbizia eukita gero, are eta errezago. Sentiko rago edo bilatu zidela. Bai, eta azkenean sentimentuak errezago azaleak, ez? Eta igual, bizi izan duten prozesuatik, aitanatik, ez da egit, zema karen zelako, ba, unbia dian ere, nire, puntua debila, ez? Debilidadea. Ostra, ze irurak sartu ziren. Bai, ze intensidadea, ze indarra dukaten, barkatu irudi horiek, Markel plazan eta emaztearekin eta alako batean iru txikiak sartutakoan, zu ere nola etortzen zaren behera, goi-goian zauden bitartean? Bai, azkenean, bebai, pentsatu, azkenean egun azkena etxetik kanpoa, ez? Orduan, ba, bueno, ba, alaitzek eruten da bardurana, ez? Etxeko gana, umiak, eta jo, ez, askoten sentikio zu, zoze pasixiako nean, o bat ematen urte betetzea kanpoan zuzenean, jo, oso garron eruten da, ez? Orduan,
Baga, adio zuen, ba, kampuan, kampora joan gondizela giroa da, ba, gauza asko etorren dira burura, ez? Orduan, askotan, sentimentu asko etorren dira hor, eta segurazki, umian, bueno, ba, aike izate hori, umian eta aike arteko relazio hori oso eraz berdin baten bizi izateot, baina gutxi honarren oso intenso, nik uste, oso intenso, eta era, ez dakit, ez berdin baten. Muxu bat bialduko jeu, etxuko iru oiei, hemen dik, muxu hombi bat irukote, hombre, hoxe bai ez, oso irudi politiak, eta, oan relajatu, porque honena azkeneako utzi du. Beida, nik gauza bat ingo izut, a ber, zuri buruan zehose etorte zaizu. Barkatu, Nerea, zurinen, esango diogu, bere eskutxoa bai. Eskuak alde indi. Alde indi. Artu. Eskuak alde indi. Nikola ikia bai izut, oain zehose rustiko goa, mesedez. Txoina, a ber, nola zen? Nola da? Ai, eskestak ditu, aztu intzai. Bueno, holako zehose? Tanteira, hori zer da? Hori bai. Zer da hau? Aurre eskuz! Bueno, vale. Echalo, bero, Andrea! Gulen, tío. Oseaz behidatu, hola? Ni saiatu nahi. Hori despazito ez da. Euskal dantzaren bat, akaso? Euskal dantza. Bai, ba, lehen ez dut demoan, ba, Oñatin, bueno, gura ikona zana dantzari esan, gure osaba bai, Oñat dantzataldia sortu behin, eta familia dantzari bat etin ator, ez? Eta, bueno, nik ego goizitxinean, nintxirnularitzatik teatu nien, baina, bueno, ondiok aurrezko ikioat eta norbait ezkontzen danean, eta norbait nintxirnularitza guztien daunean, beti aurrezko ikioko ituriak. Beraz, hori aurrezkoa zen? Hori ezan aurrezkoa. Hoi, uste makilantza holako zehoz izana, ze izanen Markelek sei urte besterik ez zituela, Euskal Telebistako platoak zapaldu zituen, amigo! Zan nuen espero hau ez da? Ba ikusi, beda. Ba, Markel Irizar, txirri jipoitzeko asmotan etorri da makila honekin, ez da? Zertara etorri zara, bat ba? Dantza ikia. Dantza egitera. Bakarrik? Bakarrik? Bai. Ez nire izan dira xo lehenago lagun batzukin? Ez. Laguntzailekin bai ala ez? Bai. Etorri egitezera laguntzailek, anun dauden gordeta? Dena presto, hasi bada, dantzara! Ez zen un pentsatzen ez ez? Hori ja, WhatsAppan, WhatsAppa eta baina aurretik eta zain ja hori ja borraute, baina aurrean pasetetan ordentzen, ozera, que ja, gogoratu beritzen nik. Nahi bazu MP lau bat ingo izo. Bai. Gorde eta ukitzeko. Oso gure eta oinatzi hartantzari joarri ja? Bai, baina gizestan astutan neukan, astutan neukan, baina lehen esan dako moan, dantzari familia eta dinator, eta umetan dantzeinen, nes akorrekin zenbat urte arte, baina, prentzau, ja, hori, ja, nukan... Aztuta. Hortan dut artista tipoan. Eskerrik asko!